hemen gaude, Agerria etxean, eta atzez genuen astirik izan gure albistegia grabatzeko, eta gaur, atzoko berriak. Atzo, buamiak Hortzarteko zubira joan ginen, oso ongi pasatu genuen. Ez genuen puentin egin, baina ala ere, primera. Irudiak! Eta buamiak Oltzarten zeuden bitartean, Kauterek euskal pilotaren modalitate desberdinak ikasi zituzten jolasaren bidez. Σαν βγεις στον πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους ληστριγόνας και τους κύκλωτας, τον θυμωμένο Ποσειδώνα μη φοβάσαι. Τέτοιος τον δρόμο. Satangrasi bazkaldu genuen, eta handik kakoetako zuloetara, kobazuloetara abiatu ginen. Eta han, umeek bainatu egin ziren arropa eta guzti, zeuden bezala, uretara. Hartzen bina joan ginen, ez genituen topatu, gure artean zirelako. Irudiak!
kantatzen. Lara, lara, lara. Eta gauean berriz kanturako aukera izan genuen. Amaren alaba. Nor egon zan? Amaren alabak etorri ziren ona, eta eurekin kantuan ibili ginen. Eta bidikatzen bata bestian nordari. Ihautez bizturik xuberia ekibegia beilari. Ihautez bizturik xuberia ekibegia beilari. Eskernegia, eskunyadia, jauzi aitzina dantzari. Doble zutzuli eskiak utzi, ikazugu asuiari. Bai, hau da! Dent. Euskal Herria! Bihar arte!